Oitza zideu Munipata Zipaioen bisitarekin, etorri dira, bueno, osea, mandoari gaitu diogu, bilatzen zituztela hiru identifikatu, nola inor ez duen bere izena eman, ba, aukeratu dituzte hiru horrela arbitrarioki eta eraman indituzte, eta bueno, horrei utzi gaitu pixkat ikutua, gero hemen Bulebarreko sarreran, bueno, lapurketa bat zala esan digute, baina gure kide bat lurrea bota eta baitare atxilotu indute. Eta, bueno, pentsatu dugu gure lanakin jarraitzea. Eta, bueno, hasi gara gitaragoa prestatzen, aste honetarako ja ekintza pila ditugu atxaldeko seitan egunero, bostetan aurretik hitzaldi edo formakuntza saioren bat, eta bederatzitan gero gauerako beste ekintza bat, aste honetan behintzat ja egunero lotua daukagu. Eta gero ari gara, ere bai, zubietara martxo bat prestatzen datorren larun baterako. Nahi dugulako, bai, ezagutu benetan hautsi nahi duten, ba, inguru berde hori ezagutu eta zer ari garen defendatzen, ba, egun non bat pasatzeko. Udaletxetik ari dira esaten, ba, baimen falta dagoela edo, baina gu baimen borrokatzeko eta kalea erabiltzeko ez du baimenik behar. Hau da, guk ikusten dugun modu berena, gure helburuak lortzeko, hemen kalean egon eta jendea gertu izan gaitzala edo, eta bai, hor. No, ba, gu animoz nahiko indartsu gaude, gainera oza, ikusten ari gara jendea gurekin dagoela eta masiboak izaten direla arratsaldetako ekintzak, eta orduan badago talde indartsu bat ere bai gauean zehar eta goizetan hemen egoteko, eta naiz eta gure desgastea bilatzen ari diren, ze hori ari dira azken aldi, bo, gaur goizian ikusitakoakin, eta gure desgastea bilatu nahian ibili harren, ba, gu indartsu somatzen gara oraindik.